Senide maiteok, gaur santu honetan, Kristo gure jauna, hilen artetik piztu den ezkero, Eliza santuak dei egiten die mundu zabalean dauden bere seme-alabei, elkarturik, erne eta otoitzean egoteko. Horrela, jaunaren hitza entzunez eta haren sakramentuak hartuz, bere Paskua elkartean ospatzen badegu, izango dugu itxaropen, harekin batean menperatuko degula heriotza eta berarekin biziko gerala, beti eta beti Jainkoarengan, amen. Egin dezagun otoitz. Jainko gure jauna, zure semea da munduaren argia, eta beraren bitartez eman diguzu zure fededunei zure argiaren dizdira. Bedeinka ezazu su berri hau, eta iguzu Pasko jai hauetan zeruko gauzetarako soturik, ari magarbiz betiko argiaren jaietara iritsi gaitezela. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, amen. Kristo atzota gaur hasiera eta helburu, alfa eta omega, harenak dira egunak eta mendeen mendeak. Berari ospea eta erregetza, gizaldi eta gizaldietan, amen. Bestea piztuko duzu. Piztuko. Bai. Eskerrik asko. Kristoren argia, eskerrak zuri jauna. Kristoren argia.
Exodo liburutik. Egun haietan jaunak esan zion Moisesi. Zer ari zera nire oihuka? Esan Israeldarrei abia daitezela. Jaso zuk zure makila, zabaldu zure eskua itsas gainean, eta erdini egizu itsasoa. Israeldarrak itsas barruan sar daitezen onik guzti gabe. Nik Egiptoaren bihotzak gogortuko ditut. Ondotik jarrai bezaizueten. Eta aintzaz beteko naiz Faraonen bizkar eta haren gudari talde, gurdi eta gudarien bizkar. Ikusiko dute Egiptoarrek ni naizela jauna. Aintzaz beteko naizenean Faraonen bizkar eta haren gudari talde, gurdi eta gudarien bizkar. Abiatu zen Israelgo gudari taldearen aurretik zioan jaunan naingerua, eta gero atzera itzuli zen. Lainezko pilarea ere aurretik atzera itzuli zen, eta atzekaldean jarri Israeldarren eta Egiptoaren uniartxagortegien erdian. Iluna zen lainoa, eta burruka hasi ezinik igaro zuten gau guztia. Moisesek zabaldu zuen eskua itsas gainean, eta jaunak gau guztian haize indartsua bidali zuen itsas gainera. Lehortu zen itsasoa, eta urak erdini egin ziren. Israeldarrak itsasoan barrera sartu ziren, onik busti gabe. Bitartean urak ezker eskuin arresi zitzaizkiela. Egiptoarrek atzetik jarraitu zieten, eta itsas barruan sartu ziren Faraonen zaldi eta gurdiak bere gudariekin. Egun sentian jaunak su eta lainezko pilaretik begiratu ziren Egiptoarren gudari taldeari, eta zehar elkaratu zuen gudari talde guztia. Gurdien gurpilak kolokatu zituen, eta doi bizitezken. Egiptoarrak oihuka hasi ziren. Goazen ihes Israelengandik, jainkoa beren alde uteta Egiptoarren kontra. Jaunak honela esan zion Moisesi. Zabal ezazu eskua itsas gainean, eta bihurrik ez urak Egiptoarren eta haien gurdi eta zaldizkoen gainera. Zabaldu zuen Moisesek eskua itsas gainera, eta egun sentian itsasoa bere lekura bihurtu zen. Egiptoarrek ihes egin nahi izan zutenean, uraren aurrez aurre aurkitu ziren, eta horrela agindu zituen jaunak Egiptoarrak itsas barruan. Bihurtu ziren urak eta estali zituen gurdi zaldizko eta Israeldarren atzetik itsasoan sartu zen Faraonen gudari talde guztia. Ez zen bat bakarrik ere bizirik atera. Israeldarrak berriz, onik guzti gabe iragan ziren itsasoaren erdi, urak ezker eskuin arresi zituztela. Egun hartan atera zuen jaunak Israel Egiptoarren eskuetatik. Israelek Egiptoarrak inak ikusi zituen itsas bazterrean, eta jaunaren esku indartsuak Egiptoaren kontra egin zuena ikusiz, Israel jaunaren beldurra izaten hasi zen, eta herriak sinistu zuen jaunagan eta haren zerbitzari Moisesengan. Orduan Moisesek eta Israeldarrek abesti bat kantatu zioten jaunari. Jaunak esana? mundu guztiko herriak irits daitezela Abrahamen seme-alaba
tximista zirudien, eta soinekoek elur zuria, zaintzaileak beldurrez dardarka eta hilda bezala gelditu ziren. Aingerua honela mintzatu zitzaien emakumei. Zuek ez izan beldurik, badakit Jesus buruz ziltzatuaren bila zatozela. Ez dago hemen, piztu da, berak esan zuen bezala. Zatozte eta ikus, ehortzirik zegoen lekua. Zoazte azkar haren ikasleengana eta esan zuen. Piztu da hilen artetik eta hortik joakizue aurretik Galileara. Han ikusiko duzuen. Horranik esan, hilobitik harin alegin eta bihotz ikaraz eta pozaren pozez laizterka joan ziren ikaslei berri ematera. Eta halako batean, bidera atera zitzaien Jesus eta esan zien, poztu zaitezten. Haiek hurbildu ziren eta auspez oinak besarkatu zizkioten. Orduan Jesusek esan zien, ez izan beldurrik, zoazte eta esan nire senidei Galileara joateko han ikusiko naute. Jauna esana
Berak berriz da gauza hartu dugun espirituari beti leial izan dakizkio. Jauna, gure jainkoa, begira gau egizkizun honetan bildu den zure herriari, eta gure sortze harriegarria, eta gure salbatze harriegarriagoa ospatzen dugun gau honetan, bereika ezazu urrau. Zuk sortua da, lurrari bere erne indarra emateko, eta gure gorputzari garbitasuna eta atsegina, zure errukia emateko bide ere egin duzu gura. Uraren bidez askatu zenuen zure herria morroi lokarrietatik, eta basamorduan egarriak egin zenion. Uraren bidez erakutsi zuten, aldez aurretik profetek, zuk gizon emakumeekin egindako elkartu herria. Uraren bidez, Kristok Jordan ibaian santu egin zuenean, berriztatu zenuen gure pekatari izaera, jaiotza berria dakarren bataioan. Urau izan dadila gure bataioaren oroigarri, eta sar bezala Pasko gau honetan, bataiotuak izango diren gure anai arreben pozetan, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, eta orain bataioko promesak berritu ditugu. Uko egiten handiozue Satanasi, eta haren egiten guztiei, eta haren pekatu bide guztiei, sinisten alde zuen, jangoiko aita ahal duziduna, zerurren egilea, sinisten alde zure aresene bakar Jesu Kristo gure jauna, Maria Virginiagatik jaioa, oinaz eta nila eta ogerarua, inen artetik piztua eta itaren eskuinaldean jarririk dagoena. Sinisten aldezu Espiritu Santua, Eliza Santu Katolikua, Santu Elkartasuna, pekatuen barkamena, hildakoen piztuera eta betiko bizitza, jangoiko alduzidunak, Jesu Kristo gure jaunaren aitak, uraren eta espirituaren bidez jaiotza berria eta pekatuen barkamena eman digunak, berak gorde deitzala Kristo gure jaunaretan betiko bizitzarako.
Hau da, sinismenaren misterioa. Horregatik, jauna, zure semearen heriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren horria eta salvamenaren jaiza eskaintzen dizkizkigu zuri eskerrak emanez, aldarean zure sarritzari onartu gaituzulako. Eta apalik eskatzen duztugu Kristoren gorputz odoak hartzen ditugunok, Espiritu Santua bat egon gaitzala. Gogoan izan, jauna, mundu guztia zabaldurik dagoen zure bezala. Eramaztu maitasun txoa Frantzisko gureia santuarekin, Frantzisko gure hartzaiarekin eta izkizon guztiekin batean. Gogoan izan jauna, bizkeko itxaropenean handian gure sentiak eta hildako guztiak, argitzazu zure opegiak eraditan. Errukiz dakizkigu garen, guk guztiok, betiko bizitzen itxte izagun, jangoikoaren Ama Maria Kobatsuarekin, San Jose bere senarekin, apostolu santuekin eta gizarte guztietan, zure adiskide izaguren santuekin, haiekin batean gorez ezagun Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri aita jagoiko batuz dituen hori Espiritu Santuarekin batean, ospe eta hitza guztia gizaldi eta gizaldi guztietan, Salvatzaileak agindu eta erakutsiari jarraituz, bildu gabe esan dezagun.
egin